Zer emango nuke nik oin zuok inor egotiarren, baina ez da posible. Zorizionez baina, mezu honek egazengo dau, ozeanuen bestaldera eta zuo gana helduko da. Arro gauz, oso arro, zuekon ekurte guztiotan egin dozuen lanagaitik, gure hizkuntzie, gure kulturie, gure ohiturak zaintzen. Eta jakin badakigu, ez dala erreza izen Euskal Herritik hain urrine egonda. Pozik gauz, zuepe EH Bildu zarielako eta horregaitik eskatzen dutzuegu zuepe bai botue. Gupe gure duguleko hemen, zuek horre egiten duzuen hain, hau da, gure hizkuntzie, gure ohiturie, gure ohiturak, gure kulturie zaindu. Gu gure dune da zuepe, guaz arro egon zaiti ezin. Hemendik, besarka da handi bat, bizotz bizotzez eta bizotzetik.